Baina, bueno, itxasontzi bat, eta da neu gelditzen ez. Nik beste leku baten etxen eban lana. Bueno, asko diez, ez? Pasetan dena da, oreka bat dauela Baina ze hostia gertatzen da hemen? Esto es zera kontzertzera, lau! Joder, hostia puta, bihotz taupadak gutxitzen daukoz. Baina batzo, me cago en la puta! Lurreko markengatik, badirudi infernuko bidean dagoela. Joder, Lilbek! Begiratu gaztezulo.eusen, seguru badagoela artikuluren bat honi soluzio emateko. Hostia, minutu bat barru estenatokien egon behar zareteta. Joder, bai, hemen badago zeo zer. Pulsazioa bakatzen dakenerako, kardiobaskularra egin behar dakela dino. Bai? Hostia, bale, orduan adrenalina txute Ba. Ados, basartu adrenalina txute bat eta estenatokien irtengo zarete, orain Baina hemendik zauriz? Gaslin botalde Oin! arrakastatuen zuzeneko gogoan garrienaren eguna iritsi da. Ez, lasai, libre, no. Eszenatokiaren aurrean taldea ikusten. 5 minututan. Hauek kartu zaudeki, lakura puta bat hauek zuzenan ikusten. Bai, joe, lasai. Txia jasotzen legoan. Bizitza salbatu dena, Venga, oin arte. Kontzertua gainean dago bai, baina... Cabenzo! Antizikloia nagusi izango den, igandean bertan ere presioak gora dezente egingo du, horrek nolabait egonkortasuna emango dio eguraldiari, datorren astean ez dugu eguraldi petralik makurrik espero, baina egunen batean edo bestean gertaliteke naiza presio altua izan, frontetxoren bat etortzea Euskal Herrira, Euskal Herrian 3, 4, 5 egun nola eguzkitsuak eta zeharo eguzkitsua izatea oso zaila izaten da, ikusiko dugu gutxienez gaur eta biharko giro makur hori ez da espero hurrengo egunetan. Gaur berriro ere egun berezia izan da temperaturaren bilakaerari. Opa, ja hemen!